Bueno, Baztandarren Biltzarra elkartea 1973 urtean sortu zen. Baztandar kuadrilla bat Aralarko San Miguelera ganomen ziren autobus batean, gaina argazkek ere badaude bidai horrenak, eta hor sortu zen Baztandarren Biltzarra. Nolabait euskara bultzatzeko helburuekin eta auzolanean iteko asmoz sortu zen bestau. Pues, Baztandarren Biltzarran ardatzak dire gehien bat auzolana eta euskera, eta pixket bultzetzia euskeran erabilera, baztanen, eta auzolan giroi ikusten dela honitz baztanen, zaundela. Gainera, erranen nuke bestau, bestak erakusten duen guztia auzolanean iten dela. Bai, dena. Karrozak, gero bazkarie prestatzea dela, zerbitzatzea. Hoxe, eta gero honet hurbiltzen dire bolondrez kopuru guztioi, ere auzolanean. Bai, nik uste auzolanan eta euskararen erakusleio handi bat dela. Bueno, hasieran omentzen, ez da gaur egungo formatu ez omentzen, gehiago ziren pilota partidek eta olako goztek, baina gero hasi zen ibiltzen formatu hau, lehenik orgen desfilia, bazkarieta, eta urte luzez badama formatu hau ibiltzen bestak. Bai, azken urte hauetan nolabait artisauen azokizeten da, gero ameketan desfilia, ordu eta terdi inguruen mutildantzak, 2 ordu terdietan bazkarie, horren ondotik bazkal ondokoa, eta gero akitzeko talde batzuk eta DJak. Eta igual datak ere aldatu dire, garai batean irailan izeten zen, eta orain beti uztailan. Bai, beti San Fermin eta Santiago arti hortan. Aurten Santiagotetik hurbilago, bertzetan lehentxago. Eta gero badakit garaien batean ere nahiko mobide izan zirela hor oiniken euskararen aferat etzagola isobera normalizetue, badakit mobiden bat izan zela beste ematen. Bai, ni badakiten ez da elkartiak behar izeten zituztela paper batzuk firmetu, kasunten iten zuen hasieran Arriarte elkartiak paper bat firmetu, erten autorizatzen zuela eta edozen gauz pasten zela bere responsabilidadean, eta elkarte horrek hartzen zituen hasieran, baina Frankon garaian responsabilitate guztiek beste iteko. Gaur egun aldiz elkarte ofiziala da, bere legalizetu dago eta besta naturaltasun eta normaltasun guztiekin antolatzen da, baztanen aldetik erristasun guztiek jartzen zaizkigu udaletik, herri guztietaik, Elizondoko herritik ere. Orden, alde hortan ikuste bai eman dela aldaketa. Egierran ez, aurten saiatu gara, gau pasa bat edo ite, baina azkenean ez dire aitzinetatra, edo zen arrazoinengatik. Orain dela urte batzuk bai elkarteak antolatzen zituen, igual baztanen kultura horniken hain bizik etzagon garaietan. Orain udalak egieda aposto handiten duela hor, eta igual gure beharroi gauzak antolatze horrena txikitu dela. Eta gainera orai generazio berri besartu de, egokitzen nahi dire, eta horrek azkenean bere denbora berri izaten du. Guztua ematen du ez, horren bertzurte eta gero lako besta bat gaitzinez egitzia, eta lanian gaitzinez egitzeko bertzi 60 urte betetzeko. Bai, ja muga pastu du eta urten 61 garrena. Aixen. Espero dugu guregatik sori guk lan guztiekin entugu aitzinez segitu dezan. Bai, eta Baztandarren Biltzarran filosofia eta magia hau ere bai transmititzen segitu ze 61 urte ziraun bauden besta bat baldin bada funtzionatu duelako izen da, jendia gustora egon delako eta jendiak maite eta bizitzen duen besta hau, bai. Besta delako. Nik uste zugere azkenean txiki-txikitatik bizitzen duzule hemen. Bai, aurra horretaik, bai. Da besta bat bizi dugune Baztandar guztiek aurra horretaik eta ez dakit, da pixket gure esentzie bihurtzen da bezala. 20 inguru edo izin gara.
bai, olatxo geite bat, bide, bai, ez elkartea ongi dago. Bai. Komisiotan bada bihar den jendia, eta lanak eta partitzeko ongi. Bai, nik uste indartsu. Mm. Komisioka banatzen gara. Bestak dituen Arlo desberdinek zatitzen dugu eta ja hor taldetxoka banatzen gara komisio diferenteak osatuz. Desfilia, artisauak eta bazkalondokoa, Tombola, bazkarie, ostatue, eta ez dakit baten batuzten dugu. Bueno, gero, sare sozialez eta arduratzen den... Eta merchandising eta kontu guzti hauek, bueno, bada bertze komisio bat bezala. Bai, hor banatzen gara, bakoitza batugu gure ardurak, komisio bakoitzak, eta gero hortaz aparte hilabetean behin, eta azken egunetan, astero eta azken astunten egunero, talde guzti elkartzen gara eta pixket komentatzen dugu zein behar edo ze gauza dituen komisio bakoitzak, aldaketen bat manbar bali medare nola eta zer inen dugun. Orden bai badago konexioi ere bai kide guztien artean, eta egia da egunean berian ere sukaldian sos momentu beti izaten baldin badugu edo desfilian ere beharren bat baldin badago saiatzen garela gure artean. Ez dagoela totalmente berexie lana, azkenean komisio bat abertzei laguntzen dire egunean gehien bat lanak atratzen, porque sei baldin bagara komisio bakoitzan ere tarteka behar da jende gehiago. Bai. Pues beste aitzin eta atratzia. Bai, beste aitzin eta atratzia nik uste euskara eta auzolana bultzetzearen zenik erranen nuke gaur egunero oiniken maingu dauden bi arlo direla tamalez, auzolanare galtzen nahi de pixkenaka, eta erakustea hoi, auzolan horrek ze garrantzi duen eta ze gauz lor daitezken auzolanan bidez. Aintzinek urteetan baztandarrek auzolanean lortutuzte gauz pile bat, eta hoi transmititzea eta hoi erakusten segitzen ikuste bai badela helburuetako bat eta horrekin batean euskara bultzatzea. Aurten gainera, omenduek Elizondoko eskola izan dire, eta azkenean pixket horre mahai gainean jarri nahi izan dugu Elizondoko eskolak urteetan aurrak euskalduntzen induen lana, ez soilik Elizondokoak, Baztango inguruko herritakoak ere bai, bertze eskolekin batean, baina aurten tokatu zaio Elizondoko eskolai. Eta hori da erakutsi nahi duena bertze gauzet Baztandarren biltzarak. Eta baita ere, Baztandar guztiak elkartzea. Ongi, hasieran pixket izen zen kortatuek, baina ez gero da, bai da elkarte bat, sentitzen zara itxan bezala eta segidoan nintuen konfiantzak eta bai, ederki. Bai, beti erran izan dugu Baztandarren biltzara familia bat dela. Bai. Eta bada aukera, igual zure inguruko ez den bertze jende bat, zauntzeko eta horrekin momentu, zegu azkenean bat dugu urte batzun diferentzie, eta igual Baztandarren biltzara ez pakinuen ezkinen elkartuko, baina honek elkartzen du adin desberdinetako, herri desberdinetako jendia, eta polite da. Igual urtero, garrantzitsue da urtekin kide berriek sartzea, azkenean igual bada jendia gatentuen urtea unitz eta igual ja nahi du atra eta igual kusten du gelitzen da hankamotz elkartia eta ezin nahi zatra oino. Eta ere bai, azkenean jendia batu idea desberdinek eta Baztandarrenek estruktura berdine baldin badu ere, badire urtero detaileak direnak desberdinek eta jendia batu idea desberdinek eta idea horiek biharrezkoak direre bai. Bai, modu hortan ere bai, azkenen informazioaren trasbaseoi naturalago da eta pixkanaka gaten da. Igual komisio batean urtero sartzen baldin da berrien bat, gaten da pixkanaka ikesten, ez da igual bapateko aldaketa bat maten da eta dena erakutsi behar dizule berri guzei orden naturalago da. Eta nik uste politago baitare, politago bai. Elkartzen gara eta solasten da gaian inguruen eta azkenean hartzen da erabakibet kusite pixket elkartean gehiengoak zer nahi duen edo... Bai, eta gero saiatzen gara komisio bakoitzak ere igual erabaki batzuk hartuek baldin batu justifikatzen zertaz diren. Igual kanpoko baten dako txorrada bat iduri duen gauz bete edo Baztandarren biltzara barnetik bizi izan ez igual ez duzu lertzen al gauz simple bat zertaz denola eta zertaz ezin den aldatu. Baina gero komisio bakoitzak justifikatzen saiatzen da zein diren bere beharrak. Azkenean, erten dugune, 1700 pertsona
egoten dire bazkaltzen. Lanian direnak eta hemen denian bazkaltzen daudenak. Eske bada zenbakia handi bet. Bueno, pues saiatzen gara urtean zehar atratzen diren diru laguntzak eskatzen, eta pues, gero bestatik atratzen dena ere bai, ez dela sobera izeten. Pues, azkenean, bastandarren ere ez da urtean zehar gastuik duen elkarte bat, edo orduen, pues, dirugoi... Ostatutik. Ostatutik ateratzen da gehiena. Eta gero Bazkariko txartela justo gaur izan dugule salmenta eta dena saldu dela, konten gaude alde hortatik. Aspaldik urtetan ez zitzegun hau pastue, egunian berian txartel guziek akitzea. Orden noiek diri igual, tombola baita ere. Tomboletik tartzen da dira. Eta merchandisinetik zerbait baita ere. Orden, urtero nahiko sarrera berdinek izeten dire. Bai, badire komisio batzuteik diru gehiago sartzen dena, bertzeteik desfiletik ez da diruik sartzen, dena gastu da, baina, bueno, gaten gara konpensatzen bertze gauzekin. Ona? Ona da, bai. Nik uste orokorrean... Beti badire tirabira batzu, baina, bueno, mundu guztiek duen bezala, osea, ez da... Eta tentsio momentuek, azkenean beste egunean arazoen bat sortzen balime da, arazo izeten alda, dimentsio handikoa edo ez, azkenean kideak ere urduri daude dena ongi atratzeko atratzen nahi dugule. Baina, bueno, harreman ona nik erranen nuke arrazona dela, herriek Baztandarren antolakuntza baloratzen dute. Bai. Eta guk beraien lana baita ere dudik gabe, ze berai gabe ezkinen besta binen. Nik erranen nuke igual elkarte xarrenetakoa dela. Alde batetik, generazio haunitz pastu diren elkarte badela, eta laguntzera ere, garai batean kide izan zirenak, oiniken segitzen dute tortzen. Sukaldean adidez gure lantaldean. Bai, da elkarte bat egontzarela eta gostatzen duela desengantzatzia bezala, eta besta arras handi bet prestatzen duen elkartia dela, urte haunitzekoa, zukeran duzun bezala. Nik ez dakit 1.700 pertsona bazkaltzen mugitzen duen bertzolako bestik, ote den, eta gero horren gibelian dagon guzti. Gero ostatu ere bai, sekulako montaketa da, azkenean hor mugitzen den jendia, pile bat, desfilia berdin. Euskal Herri maila guztitik izaten dugu deiak bestan inguruen galdetuz, programazioan inguruen galdetuz, orduen nik uste... Bazkaltzera etortzen da Euskal Herriko xoko guztietako jendia. Orduen bai, nik uste Euskal Herri guztien mugitzen duen elkarte bat garela eta bada. Potente xamarra. Nik uste positiboki ikusten duzu, gazten parte hartzia gehien bat ikusten da Bazkari zerbitzetzeko momentuen, gande urtean izen zen pasada bat zenbat izen gintuen, eta ikusten duzu ez, zu bat duzun ilusione hori Baztandarrenengatik eta nola zu baino gaztiagokoak diren personetan nola ikusten duzun ilusione hori ere bai. Da poite da, guztia nola laguntzen duten eta pres diren laguntzeko eta arras poite. Eta gaztetasun hori gabe elkarteak, bestak, ez elkarteak, elkarteko jendia arras gaztea da. Ez bestak etzona itzinetinen. Jonek erran bezala Bazkari zerbitzatzen duten guziek, 18 urte azpiko gaztetxoak dire. Eta gero hortaz aparte, desfilian edari zerbitzatzen dela, aintzineko egunetan laguntzen dela gaztetxoa unitortzen da. Orden beharrezkoak dugu. Beharrezko dugu gaztetasun eta gaztetasun horren ilusioi. Nik uste azken urteetan, urte desienteia bizizan dutela Baztandarren biltzarran, bajon momentuek ere bizitzea tokatu zait. Eta nik uste erronka batek izan behar dela epe laburrera Baztandarren biltzarraren magioi eta ilusioi transmititzea eta jendia inertziaz elkartean sartzen jarraitze. Naturaltasun hori matia. Ez pastia duela 2 urte bezala, handen urtean hasieran bezala, derrepente errantzin utela bazinaztela eta orduen nintzela elkarte bat. Denborakin jendea baten sartzen gatia eta atratzen gatia naturaltasun hori matia. Ze orden gure arteko sare hori errealago da, dena normalizatuago gaten da,
Eta transmisioare haunitzezera beratxago da, ze horrek aukera ematen datzu ja urte batzuk dana maztaten kiden esperientzia bertzekin partekatzeko eta dena naturala. Gorden eretako helburu nagusiek hori izan behar du. Eta lehen erran bezala, bai euskara eta bai auzolana transmititzen segitzen. Nik uste bastandareneko elkartek ez duela hola estrategia hola ere ez. Pues hori, eran duten bezala, jendeak badu ilusionia eta azkenean ikusten badu elkartiek denen dako, elkartiek atiak erekietu sartu nahi duen dako eta gaztek hori ikusten badute animetzen dire, ni bera duela urte terdi animetu nintzen eta gustora eta nik uste hori ikusten bada eta jendeak ilusioniakin hartzen du Bastandarren biltzarra eta nik urte bat ez tokatu zaitu oino bakarrik, baina bizitzen da bertze modu beti, bizitzen da gatentzara azkeneko hastean gusten nola garatzen den eta nola gaten den hurbilago egoten eta kanpotik ikusite bizitzen baldin bada arras ongi, barnetik ja da biziko esperientzia. Bai, guk beti hori erran izan dugu azkeneko aste hau Bai. Iluna Barrero elkartean elkartu, azkeneko urduritasun, kezka puntu horiek irriek, txartel salmenta, aintzineko desayuno, hori tipiko izaten dugu hor beti. Txartela saldu baino lehen, gozaltzera elkartu. Eta bueno, azken egun hauetan hortzilerian egun gehien hemen pastuko dugu, laun bete egun guzie, igendia. Besta barnetik bizitzak, nik uste sortzen dazkitzule sentimendu batzuk, zailak direnak itzaten. Badu xarma bat. Berexie, bai. Pentsatu, erakargarrie. Zua izarela antolatzen hainbertze jende, mileka eta mileka jende ongi pasatzen nahi den besta bat, badu. Nik uste betitik izan dela berdintasunen alde. Bai, elkartean ez dela izen olako, diferentzik, desberdintasunik emakume eta gizonen artean, hemen lan bolondresai nahi zuenak ongi etorri ezen emakume edo gizon berdindu, nik uste baina ere ez dela olako... Eta dibez, mutilantzen gaia hor, pilpilian egon zen urte horietan, Bastandarren biltzarrak argi izan zuen berdintasunan alde eginen zola, Bastandarren biltzarran bertza ardatzetako bat hori izan da berdintasunen alditea, eta Bastandar guzien dako izan edozein ezaugarri dituela ere, besta bat izetia. Eta beti hori, aurten gainera, azken urteetan ere brigada more bat osatu de, beti hor dago emakumen bat erasotu sentitzen baldin bada, edo eraso homofobo, xenofobo, sexisten bat izaten duen pertsonen bat izaten baldin bada, badago puntu bat horregonen dena eta babesa jasoko duena, orden bai alderdi hauetaik, dudik gabe berdintasune alderdi guztietan. Bai, gure helburua da, izetia besta bat inklusibitatean oinarritutakoa. Hoi da, bai. Bueno, beraiek gabe, besta hau ez. Bai. Bastandarren ez da elkartiak bakarrik atratzen duen besta bat. Herritarrak gabe ez ziren gaur garbituko diren 1600 platera garbituko, edo bier moztuko diren 200 piper kiloak moztuko, eta etzen etzi piperra dainen, da beharrezkoa. Hau ez da elkartean eta herrien arteko lanketa batetik sortzen den besta bat. Etzen desfileik ere etzen izin, azkenean ez baute herriek ez baute beren hor gaikiten. Eta gainera, argi utzi nahi dugun ere bai, herriek iten duen lanoi ez dela edo iten den auzo lanoi ez dela Bastandarren biltzarra elkartearen dako iten den zerbait, ez da norberan dako eta Bastandar guztien dako iten dugun zerbait. Herriek iteute beraien moduen eta guk iten dugu gure moduen. Guk igual hartzen aldugu gestio edo, pixket lidergo paperroi, elkarteak. Baina azkenean lan iten dugu modu batean, herritarrek iteute karrozetan bertzen moduen, zerbitzariek bertzen moduen, eta denen lan horrekin sortzen da Bastandarren biltzara. Eta sortzen den bestoi da, herritar guztiendako sortzen den besta bat. Bai, gorrikoekin. Bai, adibide bat. Bai, gugaten gara Nafarroaren egunera txanda bat itera txosnan, eta, gero beraiek tortzen direun eta iten dute txanda bat, eta gero
hemen egoten dire iskin unten sagardo botilek erekitzen bazkariko, eta patze dute giro bat izugarriek kantarite biltzen dire, eta bai. Bai, Baztandarren eta Basaizeren artean badago erlazioa, eta azkenean da bi herri saretzeko aukera bat, eta gero Bailarako bertze kultur elkartekin ere aukera sortzen denean eta erekie gaude, bai, eta laguntze eta suertatu izan dire gauzak elkarrekin itia. Udalangandik diru laguntza bat, publikatzen da kultur elkarten dako diru laguntza bat urtero, eta hortik jasotzen dugu, eta gero bertzalde eskulana, beste antolatzeko erristasunek, udalakin bilera bat iten da besta baino egun betzuk lehen. Baliabideak ere Baliabideak ere. Udalak, baliabidea hon dituzten dazku. Bueno, planifikatu nik uste ez dela planifikatzen den zerbait, eta gaina planifikatu baldin bada zerbait ez da ongi ateratzen. Eta gehiemat gaztei sustatzen, ez? Bestan inguruko interesoi, eta beti atratzen da baten bat, baduela denen gaineko interes bat, eta akitzen du elkartian sartzen, baina elkartiak ez du hola jauz espezialik iten. Ez, eta gaina erran duten bezala, zerbait planifikatu baldin bada eta zerbait objektiboa zaila da funtzionatzea. Baztandarrenek behar duena da gogoa duen jendia sartzea, ilusio duen jendia, eta egitan besta honen baloretan sinesten duen jendia. Hoiek sartzen badire urte batean 2, bertzean 7, bertzean 6, bertzean 0, funtzionatzen. Bai, arras positiboa da, azkenean adindez berdinek, dire persona bakotxa bere adinek nahi etapa desberdinek bizitzen, eta horrek kartzen du ere bakotxak izetia ikuspuntu bet Baztandarren inguruen, eta gero idea desberdinek eta gauz desberdinek atratzia bestan dako, eta bai, arras positiboa da izetia adin desberdintasun hoi. Nire ustez bai. Nik beti hola baloratu izan du, nik pile bat ikesiut ni baino zarragokoa den jendean gandik, esperientzia hoi. Laguntasun erlazio haunitz sortutut baita ere bertzenaz elkartuko ez nintzen jende horrekin, eta niretako Baztandarren biltzarrak duen magia hoi da. Eta egunean berian hemen Sukeldean elkartzen garela bere gurasoak, generazio bat gazteagokoak. 50 urtetaik 15 jendia. Hor sortzen dire momentuek, komentarioak, erlazioak arras polite da. Eta dudik gabe Sukeldean eskertzen dugu esperientzia duen jende oitortzaz. Azkenean egunean berian ardurak zenbat eta jende gehiagoan artean banatu dauden, gauze hobeki erratzen da eta guere lasaiago gaude. Eta bertze komisiotan berdin. Igual batzuten zailtasunak izaten dire, edo igual gauza unitz egin nahi duzu, ze lehen erranduten bezala, igual kanpotik usite funtzionatzeko modu batzuk ez dire ulertzen. Eta normala den bezala gazteak sartzen garenean aldatu nahi izaten dugu, dena ipastu zaiku. Baina gero behin elkartean sartzen zarenean eta ikusten duzunean zein den funtzionamentu erte izu, igual gauz batzuk ezin ditugu hain bertza aldatu. Dudik gabe beti aldaketek toki baute eta ongi torri dire eta itentugu urtero zerbait. Baina hor beti ongi aztertuz eta... Eta beti saiatuz, Baztandarreneko zaino hietan eta enkajatzen zer den Baztandarren segitzen, ez? Beti, saiatzen aldatzen eta denboretara adaptatzen, baina beti kontuen izegite noiztik den besta hau eta zer den besta hau. Da, hausnarketa prozesu sakon batekin. Nekazaritzan metaberso ingurune virtual interaktiboa da, non nekazariek, adituek eta konsumitzailek elkarri eragin dizaioketen. Ezagutzak partekatu eta nekazaritza prozesuak simulatu, ekoizpena eta eraginkortasuna hobetzeko. Metabersoak nekazariei informazioa, prestakuntza, laboren simulazioak eta eredu klimatikoak eskuratzeko aukera eskainiti zaieke. Baita elkar lanerako eta arazoa konpontzeko plataforma bat ere. Laboren plangintza izurrien erabilera uraren kudeaketa, ongarrien erabilera eta datu klimatikoen analisia bezalako jarduerak simulatu daitezke nekazaritza ekoizpena optimizatzen laguntzeko. Bai, metabersoak murgiltze ikaskuntzako esperientziak eskaini ditzake nekazariei aukera emanez trebetasun berriak praktikatzeko eta ikasteko arriskurik gabe.
ingurune virtualak erabiliz, nekazaritza egoera konplexuak simulatzeko. Metabersoak analisi eta simulazio tresnak eman ditzake nekazariei ereiteari, uztari, ureztatzeari eta beste nekazaritza prozesu batzuei buruzko erabaki informatuak hartzen laguntzen dietenak, denbora errealeko datuetan eta aurreratutako ereduetan oinarrituta. Metabersoak nekazariei praktika jasangarriak esploratzen lagun diezaieke hala nola laboren txandatzea, zehaztasuneko nekazaritza eta agroekologia, simulazioen eta ingurumen inpaktuaren analisien bidez. Bai, metabersoak zubi bat sor dezake nekazarien eta kontsumitzaileen artean. Kontsumitzaileei aukera emanez, nekazaritza prozesoi buruz ikasteko, merkatu virtualetan parte hartzeko eta erosten dituzten produktuen jatorria ezagutzeko. Bai horixe, metabersoak hiri nekazaritzarako espazio planifikatzen, hiri ingurunetan baliabideen erabilera optimizatzen eta komunitateak tokiko nekazaritza proiektuetan parte har dezan sustatzen lagundu dezake. Erronka hoien artean daude teknologiaren kostua, landa eremuetako konektibitatea, trebakuntza beharra, pribatutasun arazoak eta nekazarien moldagarritasuna ingurune digitaletara. Metabersoa irtenbide berritzaileak partekatzeko, maila globalean lankidetzan aritzeko eta nekazaritza praktika iraunkorrak sustatzeko tresna izan daiteke. Klima aldaketa, ur eskasia eta elikadura segurtasuna bezalako arazoi aurre egiteko. Sare sozialak, arras aktibatugu, Instagram eta nolakoak, eta bertzegize, bazkariko txartelak aurten ez direlako gelditu, baino bertzenaz korreoz saltzen dire, ailegatzen dire korreoak, eta baino ez da, bastandarren biltzarra ez da bere izten teknologia sobera ibiltzeratik. WhatsAppa baita, eta igual azken urtetan inden aldaketa izan da formulario bidez edo WhatsAppeko taldeen bidez konbokatori egiten dugule ze gauzetan laguntza behar izaten dugun eta jendia modu hortan apuntetzen da. Orden guk egune baino lehen badakigu ze jendekin kontatzen dugun eta nik uste izen dela aldaketa ondiena, nire itzen naiz 12 urte nituelek edo nolagan martzinen Elizondoko dendetara eta apuntetu zerbitzari zeteko gaur ja lista batzuetan. Gaur ja egatzen zaitzu galdetegie WhatsAppez eta apuntetzen zara eta jazta. Bai, eta igual piperra moztera tortzen zinen hortzilere guerdien eta ertein zuen, ez dakizu zenbat pertsonekin kontatzizun gutxi gora behar. Orain aldiz, bai, alde hortatik, badire gauzek erreizta... Bai, erreizten dakutela lana, bai. Orain gauz batez ere, eta espero dut? Ez, bai, ez da adimen artifiziala ez da gauz bez sartzen dena elkartean planetan. Erranen nuke bere filosofiatik urruntzen den zerbait dela, ze gure elkarteen helburu da hurbiltasune jendeakin harremana, lehen erran dugun bezala. Elkarte honen xarmetako bat da, gure artean dauden harremanak eta gure artean dagoen konexio, elkarrekin esperientzia konpartitu, eta nik uste... Eta tradizioa eta zer, eta erakustia ez, pixket, desfilian zertzen bastan, nola bizi ziren, eta ja, adimen artifizialakin sartzen ikuste dela hor txoke bat sostengatu ezin dena. Bai, eta niri pertsonalki gainera bada izitzen hauen gai bat, adimen artifizialana. Terreno berri bat da eta ez dakit noraraino egatzen algaren hor. Bai, ze hor ja gure funtse, gure lana, gure eskulanoi galtzen nahi de, eta ez dakigu nork nola zerekin iten dituen afera horiek orden, niretako bastandarren biltzarretik urruntzen den gai bada. Ez, azkenean guk gauz digitalak eta bakarrik ibiltzen dugu sare sozialetan, gaur egun jendea bai mugitzen da gehiago sare sozialetan eta enteratzen da hobeki, baino bertzenaz, ez baititugu sartzen, orden ez du eraginik ere guan, elkartean gan. Ez, digitalizazio izan ditek egiten dugun elkarrizketak eta hoi bai. Igual bai. Igual aldatu dire baita ere garai batean zen irratien imarru alimezintuen bertaraino gamartzen gaur egun telefonoz egiten dugu.
Eta horiek laguntzen dakote bestan irudie zabaltzen, gure beharrak zabaltzen, baina puntu hortaraino. Instagram, Facebook, WhatsAppa, Eta listo. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.